Espainiako mapa, erkidego eta probintziekin ikasi nahi dut, baina ez dut inon topatzen. Aukeraren bat dago? Kaixo artistak, ona hemen Espainiako mapa, ezta? Bere erkidego eta probintziekin. Baina, posiblea da ikastea era divertigarri batean? Bai, noski, guazen Euskal Autonomia erkidegora. Hor dugulako, Bilbo, Donostia San Sebastian eta Vitoria-Gasteiz, ezta? Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba, horiek oso ondo dakizkizue. Baina gogoratu mesedez, hiriburua Vitoria-Gasteiz dela. Bai, Bizkaian Bilbo, Gipuzkoan Donostia San Sebastian eta Araban Vitoria-Gasteiz. Primeran, hurrengo erkidegoa Nafarroa. Hau ere primeran ezagutzen duzue Iruña, hiriarekin, ezta? Begiratu zein polita, bere Ciudadela parke handiarekin. Eroseago, Errioxa daukago, ezta? Oso hurbil, eta bere hiriburua Logroño da. Hortze duzue, ziurraski ezaguna egingo zaizue. Ondoren, Kantabria dugu hor kostaldean, eta Kantabriak Santander hiriburua du, ezta? Hortze, Magdalena Jauregirekin begiratu zein polita. Gero ja, guazen, Gaztela Leoiekin, ezta? Eta truko bat. León, Zamora, Salamanca, Ávila, Segovia, Soria, Burgos, Valencia, Valladolid. Por cierto, hemen printzipioz ez dago hiribururik. Esaten dute Valladolid dela populatsuena, baina ez daukala hiribururik. Lehenengoa, León. Eta hor, León hiriburua daukagu, ezta? León esan dugu, eta Leonen ere Las Médulas daukagu. Behitu zeleku polita non erromatarrek urrea ateratzen zuten. Eta Riaño urtegia agiratu zein polita, justo Europako mendietan ja. Gero, Zamora daukagu, eta Zamoran begiratu zeirudi polita, ibaiaren ondoan, ezta, ederra. Gero zeago Salamanca, eta Salamanca begiratu Tormes ibaia, eta hor unibertsitate superfamatua dago, superzaharra. Eta beste irudi batzuk hor Salamancan interesatuko zaizkizuenak. Gero, Avila, hor famatuena Avila hirian bere harresi ederra, mediebala, erdiarokoa. Segovia, begiratu hor, eta mendia, ezta? Erdiko sistema zentrala. Eta berako eduktoa, ezta? Zein famatua, Segoviakoa. Gero zeago Soria, hiribururik biztanle gutxien duena. Oso kuriosoa, Soria, hiriburua. Eta hor ere Laguna Negra dugu, behitu ze interesgarria eta ze polita. Ondoren Burgos daukagu, zuentzako oso ezaguna, ezta? Bere Burgos hiriburuarekin, bere katedral famatuarekin. Eta agian herri hau ere ezagutzen duzue, Puente Dei, esaten dutelako herririk politenetarikoa dena. Palentzia, bere hiriburuarekin, begiratu hor. Eta Palentzian ere, Palentziako mendiak ditugu eta Kurabakaz oso famatua da, agian ezagutzen duzue. Eta azkenik, Valladolid. Esandakoa, batzu pentsatzen dutena hiriburua dena, baina ez da Gaztela Leoiko hiriburua, baina Gaztela Leoiko hiririk populatuena bada. Hurrengoa, Aragoi, eta Aragoik zer dauka, Zaragoza, Huesca eta Teruel. Hor duzue, beraz ez gaitezen Zaragozarekin, justo gainera Aragoiko hiriburua dena, ezta? Hor dugu Ebro ibaiarekin batera, gero Huesca, eta Huescan geldialdi txiki bat egingo dugu ez bakarrik Huescako hiriburua ikusteko, baizik eta hor Etxo, nire ustez herririk politena, eta Torla, esaten dutena herririk politena dena. Bai, Pirinioak ere ikusi ahal izateko. Eta azkenik, Teruel. Teruel esaten dutena existitzen duena, hor duzue. Ondoren, Asturiaseko erkidegoa, Asturiasen Oviedo dugu. Ez nahaztu Gijonekin, gogoratu, hiriburua Oviedo delako. Hor bere katedralarekin, giratu zein polita. Gero zeago Katalunia dugu, ezta? Eta Katalunian hiriburua noski Bartzelona da, eta az gaitezen ere Bartzelonako probintziarekin. Bartzelona, behitu zein handia den, bai, bere hor zabalgunea eta katedral famatua, ezta? Oraindik ez dagoena bukatuta. Tarragona hurrengoa eta Tarragonan erromatarren arrasto batzuk ditugu. Lleida, hiriburuan Lleida ezta, eta Girona. Hortxe. Ondoren Galizia, eta hor Galizian daukagu A Coruña, Lugo, Ourense eta Pontevedra. Eta gogoratu Galiziako hiriburua Santiago Compostela dena.
Eta gero ja, Coruña, Lugo, Orense, Pontevedra, baina Santiago Compostela dela Galiziako hiriburua. Beraz, A Coruñan, begiratu A Coruña zein polita den, Lugon, hortze duzue, bere arreziarekin, Ourense, eta Ourensen ere Ribeira Sacra erakutsi nahi nizuen, begiratu zein polita, eta Pontevedran, esan dakoa, ezta? Daukagula Pontevedra hiriburua, baina Santiago gogoratu, eta hemen ni beti nahazten naizela, Santiago non dago? A Coruñan ala Pontevedran, ez, A Coruñan dago, bai, kontuz, ez nahaztu. A Coruñako hiriburua A Coruña da, baina Galiziakoa Santiago. Ados? Beraz, urrengoa, Espainiako hiriburua topatuko dugu Madril, ezta? Hor duzue Madrilgo, bai, plaza handia, eta Sol, non kilometro 0 garrena dagoen. Espainiako, bai, errepide guztiak hemendik ateratzen dira. Gero Gaztela-La Mancha, Toledorekin hasten gara, por cierto, Toledo ere dena bere hiriburua, begiratu zein polita Toledo, Ciudad Real, Albacete, Cuenca, begiratu etxeak, ezta, eskegita daudenak, famatuak, eta Guadalajara. Gero zeago Valentziako erkidegoa, eta hor dugu Castellón de la Plana, Castelló, Valentzia, eta Valentzia ere gogoratu dela bere hiriburua, begiratu hemen, eta azkenik Alicante, Alacant. Gero zeago hor Extremadura dugu, eta kontuz Extremadurak eukitako Cáceres eta Badajoz, baina Extremadurako hiriburua Mérida dela. Beraz, Cáceres, eta Cáceresen barruan ere Extremadurako hiriburua dago, Mérida, eta hor arrasto famatu batzuk daude erromatarrena, ez da, gogoratzen zarete? Eta Badajoz, eta bere hiriburua. Ondoren Murtzia dugu, eta hiriburua ere Murtzia da, Balearu arteak eta Palma de Mallorca dena bere hiriburua, Andaluziak bere 8 probintziekin. Beraz, egingo dugu Almeria, Granada eta Málaga, Jaén, Córdoba eta Sevilla, eta azkenik Cádiz eta Huelva. Bere hiriburua, por cierto, Sevilla da, gogoratu. Beraz, Almeria, bero itzela egiten duena, Granada, bere Alhambrarekin ederra, Málaga, miratu zein polita, Jaén, behitu hor Olibondo inguratuta, Córdoba meskita famatua dago, gogoratzen zarete? Kordobako meskita. Eta Sevilla bere hiriburua, hor bere katedral famatua, Giralda, eta Urrezko dorrea hemendik ez dena ikusten. Ondoren, Cádiz dugu, eta Cadizek hiriburua dauka hor oso bitxikeria handia ematen duena La Habana, Kubakoa, Malekoia. Eta azkenik Huelva, begiratu. Iaia bukatzeko Kanaria Uharteak ditugu, eta hor 2 probintzia ditugu. Alde batetik Tenerife, Santa Cruz Tenerife hiriburua, eta ikusten duzuena, eta Las Palmas de Gran Canaria, Las Palmas, bai? Kanariako Las Palmas. Eta hor duzue. Baina ez ahaztu, gero ere 2 hiri autonomo daudela, Ceuta eta Melilla. Ceuta hemen, eta Melilla hor. Eta honekin bukatzen dugu, ez dakit baten bat errepikatu nahi duzue, begiratu hor irudiak, begirada bat emateko, nahi baduzue pausatu zeo zerbait pasatzeko, baina espero dut zuentzako erabilgarri egin izana. Irudi hauek guztiekin atzera joan da, erakutsi nahi duzuedana zer da, justo hasieran daukagun mapa. Agian horrela, etzela hain argi ikusten, agian horrela asko hobeto, nahi baduzu pasatu, bideoa pausatu, eta hori, erabilgarri egin izana, espero dut beste bat arte artistak,